Bueno, eskerrik asko gerturatzeagatik eta bueno, gaurkan Euskal Herria Bilduk atzo Bilbon emandako irudiaren ondorengo egunean egiten ditugu adierazpen hauek eta uste dut asteko eta behin esan beharra duguna da oso pozik eta harro gaudela atzoko irudiaz. Euskal Herria Bilduk eta bere komunitateak berriro ere erakutsi zuen egungo testu inguruak eskatzen duen tokian egoten dakiela eta bereziki zabaldu berri den auzi territorialari erantzuteko gara indar, gihar, indartxu bat, komunitate indartxu bat garela erakusteko kapaza izan ginela. Egungo erronkei erantzuteko esaten genuen bezala ezinbestekoa da erakustea Euskal Herria Bildu bezala bagarela bai epe motzeko, ertaineko eta luzeko proposamenak egiteko kapazak garenak eta horri erantzuten ari gatzaiola bai politikoki, sozialki zein ekonomikoki. Eta horrek erakusten duela, konfiantza ematen digula daukagun proiektuan, daukagun gihar sozial eta politikoan eta horrek erakusten duela bereziki egungo eta etorkizuneko Euskal Herriak behar duena, Euskal Herria Bildu dela herri honen etorkizuna.